Gaurko nadegi berrirore eskutsik etorri da. Ez to proposamen berrik ekarri, adarra jodigo. Gainea, indon bakarra izan da lanaldie, soldatak, kontratazioa bezalako oinarrizko gaietaz ez dola itzengo esatea izan da. Bere hasierako muga hoietan insistitu indo. Gaurkoan jaso den proposamen bakarra ela sindikatuak indakoa izan da. Bere hasierako plataforma okertuz. Guk argi daukeu, benetan patronalak proposamenak itean nahi balin badeu akordio baten biden langile kantolau eta borroka jo behar deula. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.